dinamizazio politikoa zitzen dugu goizean, esan dugu gurea dinamizatzaileen antolakunde bat dela, esan asmo duela. Zer den hori, ba, nil baino gehiago herrian urtea. Beti egon izan garen eremuetan edo espazioetan, baino baita orain artean akaso sekula egon garekoetan ere. Eta beharrean direnekin edo etorri zaurgarrienekin zen batean herriarekin batera lan eta borroka egitea. Gauzak inoiz baino gehiago herriarekin egitea, batetik herriari zor gatzaizkio dago, bestetik herritik sortu ginelako, baina hirugarrenik eta batez ere gauzak herriarekin egin ezkero beti asmatuko dugulako. Ezkara abertzaleak beti izan du gaitasun berezi bat testu inguruak ulertu, egokitu eta eragiteko. Eta gaur uste dut hori erakutsi dugula, eta gehiago izango duke. Pintzel finagoarekin, zehaztasun gehiagoarekin ari garela gure proposamenak marrazten. Nahi dugun Euskal Herri koloretsu hori irudikatzeko. Arro gaude ezker abertzaleak, arro komunitate honen parte izateaz. Zuek eta zuekin batera, egunero militatzen duten ideak dira, zarete, zara, herri honek aurrera egin dezan behar duen erregaia. Eta, oraindik, eztabaidatzeko gogorik geratzen bazaizue, Arkaitzek esan du, baina gogoratu, abuztuaren 28an Oiartzunen jarraituko dugula. Arrean!